Eta itxaskiak gustuko dituzuenok, adi, itxaskirik preziatonetako bat erakutsiko dizuegu jarraian. Erakutsi bakarrik, gaur joan garen tokian lanpernak harrapatzea debekatuta baitago. Eta nor bidali dugun lanpernetan? Nor bidaliko dugu ba? Gure Ibon. Etxetik hurbil gabiltza gaur, hain zuzen ere, Orio eta Donostia artean arroketara baigoaz Javi Jimenorekin. Horregatik, gaurko plantaje hau, etxeko erropari zaharrenak hartu ditut, eta kamera ere hartu dut, zulotan sartzeko. Goazen Javiren gana. Egunon, ze plan dugu gaurko edo? Kaixo, egunon, Ibon. Plana izango aurkua, bi intentzio ezkau, aurrena ikusi lanperna ingurun tokiak nola esatean eta nola dauden, eta geho, ehondian itxasuk handi ondoren, ikusi ze txikizio egin ditun, oez, eta hortako jetxin berko du bera. Gauza garrantzitsu bat, hemen, gaur gorkoz, Orio eta Donosti bitarten ezin da ezerra harrapatu, ezta? Hoxe, debekauta dago como zona ekria olakon bajarrita, eta bakarri ekiko dugu aukera ikusteko gauzak eta nola dauden, eta lanperna nola bizidian hemen. Garrantzitsua itxasuan egoera eta Maria, gaur nola gabiltza? Egoera, nahiko ondo dago gukin berdeunen gauzen gatikan, baina ja ordua gainen dekau, eta nik uste beraldea junberko dugula ja denbora gainea etorri gabe. Hemen beti seguru ibili horra, ezta? Beti, aurreneko gauza da seguridadia, eta geho ja disfrutatu, baina horrena seguridadia. Ja, lehen balien jongo behar duen. Ikusteken bezala, oain itxasua azkeneko denboraldik, indik jotzakoan, azpitikan jan eta arroka guztiko itibera jondituk. Eta ikustean bezala, garbi ikusten dek lehenkoko pasara, oain peligroso xamarra dola eta etzekin nola pasako gehan. Arrokan ibiltzen da, zapaltzen da jakin inberdik, ez da kontu zibili berdik. Importantien hoxe dek. Hemen ez dakina ibiltzen, arrisko ondilazeka, eroritzeko. Onietakok, zonietakok? Ekuiberdik goma, eta heltzeuna, zatik basaude goma oso labaina dianak eta arriskutsua, baino hoi pixkanak ikastek zein funtzionatzen ondo. Nola? Erorita. Hemen lehenbiziko lanpernalek, ez da? Bai, ikustean bezala aurten jaioa pixkat, naizta leku guztik aldauta doden, hemen ikustea hondikan lanperna desente ikustea, bai. Lanperna beti ondek eta beti ongo esatik, harrapatzean gutxidek 5%, beste guztia ez tek ikusi egiten, osake, beti ondek, beti ongoek eta naizta jendia esan, pixkanak galtzen nahi dela ez tek egia asko zeok. Lanperna nun aztea, ze tokitan aztea, Javi? Hombre, beha berdik, oxigenazio hondi ja orduan lekua bilatzeskik olatua jotzen lekutan, iskinetan, txokotan eta olako leku zailetan. Beti ura pasatzean lekutik pasatzen lanperna. Hemen seguru gaude, esate batean. Ez, ni hain hau beratzen itxasua eta kontu zibili berra sakau. Egozen momentotan olatu bat tapatengo zigu eta. Sustoik eramandek? Askotan. Horregatik, esatele binak etorri berdala, arritutan itxeo, dan aldatua. Azkeneko itxasobekin, zauden zulo guztik eta zarera guztik, hilak egena eta pauta zaudek, harri jakin. Hemen ezin da harrapatu, baina bat erakutsiko aldegu, bat. Begira, lanpernik ezin da harrapatu hemen, guk bat erakusteko harrapatu dugu, ez handiena, txikitxo bat, baina lanperna ederra eta freskoa. Zara, zure omen esango dut. Begira, lanperna arroka, lanpernaz gainezka, hemen agerian zenbat kilo egongo dira, 15-20 bat gaur ordea ezin dira hartu. Ez gaur, ez inoiz, hemen Orio eta Igeldo artean. Kontua da, lanperna arrokak izozmendiak bezalakoak izate direla. Eta hemen agerian ikusten duguna, puntia bat, baino ez da. Beheran, zuloak bai daude, lanpernaz josita. Horri biltzea baina oso da arriskutsua. Ia Javi, lanperna zulo baten atarin gaude nola beti izateko, ez da? Bai, haudek zuluen sarrera eta jetxiko haitu ikusteko ze impresioa ematen duen eta horraz pinzega oso dauden. Lanperna arrantzak, fama oso txarraka, zoritxarrez jende asko gatuelako, bertan, bai. Ez dakit, arriskutsu alda, zula zeibiltzaltzea ez, ze segurtasun neurri hartzeia? Hombre, lasei baina ez, zeratikan arriskua beti pasatzelako, baina nik ustetenean arrisko pixka dola normalian ebitatu iteskit, baina bai, beti zeok arriskua. Arriskua, itxasua batez ere, o Maria? Olatua eta askotan sartzea zulo batzutan igual geho atatzeko, nahiko zaila dienak. Arrokabek moitu iteia, nik ez dakit hemen atari honetan seguru gauden ez gauden, horrek bildurra emate izun. Hau behintzat, ni txikitatik ezautzit eta ez behin moitu, baina bai zaudekela asko muitu janak eta honek impresio mateik gure gaine etorriko dialata. Sartuko baituk, igual, belaunaino urakin eta momentu baten ila petxuaino aiatuko zaiguk. Eta juningoek eta etorringoek eta hori impresio handi jamateik. Zerk ematen du horberan impresioa? Hotza, iluntasuna, eta uren iloera eta irtera, eta zulua dela.
Soinuare bai, ezta? Soinu asko. Bildur ematei bai. Oraintxe Lanperna zulotik ateratzen eta ikusgarria bai, baina baita beldurgarria ere. Ikeragarrizko inpresioa egiten du. Gaur itsaso dezentea dago Lanpernetarako, ez da egun ona. Eta begira, kamera ere galdu egin dugu itsaskolpe baten erorita. Orioko Arroka zulotik Ibon Gaztañazpi Euskal Herria zuzenean.